Kaixo, Puel Goiarri ikastolako DBH bateko ikaslea gara eta gaur gure proiektua aurkeztuko dizugu. Aurtengo gaia da ekoizpen eta kontsumo jasangarria eta horregatik plastikan buruatu zegoen proiektu hau bitia. Hau dela eta berrerabilitako materialak eta zaborra erabili ditugu. Adibidez, plastikozko platerak, kortxoa, plastikozko ontziak eta kartoia eta abar. Gainera, lan honen fabrikaziorako erramienta eta beste materialak hauek erabili ditu. Kuterrak, guraiksak, kola beroa eta pistola, kola txuria, pintura akrilikoa eta abar. Lehenengo diseinua egin genuen, material guztiak bildu eta beharrezko piezak moztu genituen. Gero, montatzen hasi ginen, pieza bakoitza bere lekuan pegatuz. Amaitzeko, lan guztiekin erakusketa bat egin genuen ikastolako erdiko aretoan. Gai honen inguruan ikastolako txiki zein nagusiagoak kontzientziara bultzatzeko asmoarekin. Hau izan da gure proiektua. Proiektu hau itxoen tailerrean aurkego pila lan eta oso gustoko izan da guretzat eta espero ere zuen gustoko izatea. Eskerrik asko!